Bizkarra zuzen dakazula, lepua, alde batea okertu, denbora batean, gero beste aldera okertu. Beti bizkarra zuzen, lepua alde batea, eta bestea. Hurrengo ariketan, alde batea baituko dugu, minio ezkerraldea aukeratu adibidez, tarte batean, eskubi aldea, eta nola tiratzen duen sentitu bertzu, minio ezerra utzi gabe noski. Beraka, beste ariketa, eta gora behitu, beste ariketan erdi zirkonferentzia erdi bat ingo dugu, ezkerretik hasi eta beruntz, eta eskubi aldea, eta eskubitik beruntz, ezkerraldea. Hurrengo horiek eta egipziarrak egiten duten olako lepo horizontalki mugimendua, lepuana. Esku batekin heldu burua eta esku horren edo beso horren aldera okertu eta begiakin goraka behitu. Alden neurrian. 30 segundo irauten edo eusten saiatu. Kontuz ariketa honekin, ze pixkan mareatu dezake. Beste eskuakin heldu burua eta erakarri. Nio San Juanen hain gabe, Bandejan alditu gabe aleia. Heldu, tira, neurrian eta begiakin goraka. Ariketa hobingo dugu gehigarri batekin, berriro esku batekin heldu burua, bere aldea erakarri eta beste eskuakin, gutxora bularran azpian heldu eta tira beste aldea kontuz, ongi kokatu gabe baldin bado kraketakuk itxentxuta. Eta horre utzi albada 30 segundo. Ez da indar gehiagin behar, da neurrian. Bilatzen dena da nerbio bago hori tenkatzia pixka bat, espagilatzia. Beste eskuakin gauza bea, burua, bere aldea tira, begiakin gora, eta ja, ongi kokatu zadenin, beste besuakin, beste aldea. Eta horre utzi albazo 30 segundo, eta bukatzen denin, noski, postu intzunagatik, eta, venga.